aita, aita, ze da erabakitzeko eskubidea? Ba, behitu, etxien edo lantegian, baita herrian, ba, guk eguzten nahi dugun esatia. Esate baterako, ba, guk kooperatibak sortu genitu nien, ia irurogei urte. Hainbeste? Ba, bai, pasatu dira. Ba, orduan erabaki genuen, langileok, ba, araudia zeintzuk izango ziren. Arlo ekonomikoan nola banatuko zen, emaitzak nola banatuko ziren. Emakumezkoak eta gizonezkoak ze eskubide izango genuen. Eta hainbat arlo erabaki genuen. Hoiek dira, adibide batzuk, ba, erabakiaren eskubidea izatea.